Kaixo kazetaguneko adiskideak. Zeran zaudete, eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz, zuengana zuzenean gure YouTubeko kanalean. Gogoratu zuzenean ikus gaitzakezuela, baina orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetaguneatik kanalean. Entzungai eta ikusgai dauzkazuela. Eskerrik asko kazetagunea osotzen dugun langileen guztion partetik eta minutu entretenigarriak izan ditzazuela espero dugu. Beraz, ekin diezaiogun gaurko gaiari dagokionez. Eta zein da gure gaurko gaia? Ziberjazarpena eta bideo jokuak. Hau da, joko ingurune osasungarriak sustatzea helburu. Hau da, gaurko gaia, jolasak, sarean dauden jolasak eta ziberjazarpena. Izan ere, gaur egun, gai hau, pilpilean dago izan ere, gero eta gazte gehiago ari dira sarean interneten jolasten. Hau da, etxean lagunekin jokatu beharrean, sarean interneten bidez jokatu egiten dute. Hau gaur egun errealitatea da eta askotan errealitate horrek arazo asko ekar ditzake. Beraz gaur, bideojoko eta jazarpenari buruz hitz egingo dugu. Izan ere, gaur egun sarean jolas asko topa ditzakete haur eta nerabek. Fortnite, League of Legends, Among Us, Apex Legends, Call of Duty, hau da, jolas asko eta asko daude. Minecraft, Counter-Strike eta negozio handia da. Eta gaur egun, klaro, bai, mutila jolasean arituko da sarean, baina gauz asko kontutan hartu behar ditugu, bai gobernu, irakasle eta baita ere hurbilean eta etxean dauden gurasoak. Baina estadistika batzuk kontatuko dizkizut, hau da. Ikerketek diote gazteen 67% interneten sarean jolasean dabiltzala. Mutilen 84% eta nesken 69%. Normalean beti ere mutilek neskek baino gehiago. Horrez gain, maiztasuna gorantz doa. Hau da, 9 eta 16 urte bitarteko gazteek egunean 135 baino gehiago aritzen dira jolasean egunero eta generoa ikusten badugu, hau da, mutilen 51% eta nesken 20%. Azken finean, astero erabilera 130 baino gehiago eta 2024 urtean gazten 77%. Beraz gogoratu, hau egunero gonantz doala. Beraz gauza asko kontutan izan behar ditugu. Beraz, sarean jolasak, estadistikak gora, jazarpena, ziberjazarpena. Azken finean gogoratu, bideojokuak, jokalari anitz, jokalari asko. Askotan euren artean ezagutu egingo dira, baina besteetan ez. Eta horrek kalteak ikar ditzake izan ere, mundu osoko jokalarien anonimotasunak, jazarpen egoerak, akoso egoerak sortu ditzake. Beraz, kontutan izan behar duzuen kontzeptua anonimotasuna. Hau da, azken finean, ez dakigu pantailaren atzean nor dagoen. Beraz, ziberjazarpena. Jazarpenaren modalitate edo eredua, ziberbullying ere deitu egiten zaio, edo baita ere gazteleraz, ziberakoso. Non ematen da? Kalean ez da ematen,
sarean, interneten, hau da, ingurune virtualetan ematen da. Azken finean, hau da, informazio eta komunikazioaren teknologia berriak erabiltzean datza, baina erabilera kaskarra, hau da, beste pertsona bat min emateko erabilera. Beraz gogoratu, jazarpenaren modalitate, ziberbullying, ziberakoso, ziberjazarpena euskaraz, ingurune virtualetan eta sarean ematen da. Eta askotan zer dago horren atzean, anonimotasuna, hau da, ez dakigu pantailaren atzean nor dagoen. UNICEFek argi uzten du, hau da, teknologia digital bidezko jazarpena edo larderia, hau da. Behin eta berriz, atsedenik gabe, errepinkatzen den konportamendua, pertsona bat izutzeko, haserretzeko edo humilatzeko. Azken finean, bai, bizitzan kalean gertu daiteke, baina ziberjazarpena non gertatu egiten da? Sarean, interneten, sare sozialetan, mezularitza aplikazioetan, eta baita ere, gaurko azken finean gaurko gaia da, joko plataformetan. Gazte, haur eta nerabeak izaten dira askotan protagonistak, erasotzailea normalean biktimaren adin berekoa izaten da, eta azken finean testuingurua antzekoa bai, izan ere askotan, zein izaten da testuingurua, jokoa edo jolasa. Askotan ere, anonimotasuna aprobetxatuz ere, askotan ere, helduak ere hor egoten dira. Baina normalean bai, erasotzailea zen biktima, adin berekoak izaten dira, eta testuingurua ere partekatu egiten dute. Anar fundazioek eta beste batzuek egindako analisi eta ikerketek diote, hau da, jazarpen kasuan 24% ziberjazarpena edota ziberbullying deritzona dala. Azken finean, portaera ohikonak irainak eta mehatxuak. Eta zein da arazo nagusi bat? Bale, ziberinguru baten ematen denez, pertsona ez da inoiz azalbu egoten. Izan ere bai, jolasean mugikorragaz egoten da, ordenagailuagaz, baina non edonon, eskolan, kalean eta baita ere etxean. Beraz, ziberjazarpena edonon dagoela adierazi daiteke, edozein tokitan. Gauza gehiago, etxean ematen denez, sarean, ihes egiteko aukerarik ez dago. Izan ere, gaur egun internet edonon daukagulako. Eta ondorioak latsak izan daitezke. Psikiko, fisiko eta askotan ere entzuten da suizidio kontzeptua. Askotan ere gogoratu ondorio latsak ekar ditzakela ziberjazarpenak edo ziberbullying deritzona. Eta ziberjazarpen hau edo zeintzuk dira praktikak edo zer dago ziberjazarpenaren atzean? Hasteko, perfil edo profil faltsuak sortu. Zertarako biktimaren esperientzia eta gertakari pertsonalak zeuri aitortzeko. Imaginatu ezazuenik erasotzailea naizela. Profil faltsu bat sortu egiten dut biktimaren datuak bereganatzeko edota argazkiak eskatzeko edota harreman sexualaren inguruko praktikare eskatzeko. Askotan entzungo duzu horrelako kontzeptua, ez? Beste batek norbaiti irudiak, argazkiak bidali dizkiola, nola bereganatu egiten dute pertsona? Profil faltsuak sortuz. Baita ere, biktimaren korreo elektronikoa edo e-posta pasaitza hackeatuz. Zertarako bere mezu elektronikoak irakurtzeko, pribazitatea urratzeko, identitatea lapurtzeko edota
isilpeko edo informazio pribatua erabiltzeko. Askotan ere, praktika edo ziberbullying honen atzean hackerrak ere egoten dira. Horrez gain, zurrumurruak zabaltzeko, hau da, biktimaren inguruko zurrumurru faltsuak zabaltzeko, foro edo sare sozialetan, mehatxuzko mezuak, e-mail, WhatsApp, sare sozial, beti ere anonimotasuna aprobetxatuz. Fotomontaiak, hau da, sarera igo eta publikoki lotxatu eta kaltetzeko biktimaren inguruko fotomontaiak, eta gogoratu gaur egun ere inteligentzia artifiziala dela medio gero eta fotomontaiak egiten dituztela, eta gero eta errazagoa dela hauek sortzea. Horrez gain, eta nor dago edo ziberbullyingaren atzean zeintzuk dira parte hartzaileak. 4 parte hartzaile nagusi, alde batetik. Erasotzailea, hau da, gaitasun posizio, jazarpen anonimoa eta ondorioi beldurrik ez dion erasotzailea. Horrez gain, erasotzailearen laguntzailea, jokabide erasotzailea indartu, animatu egiten du, jazarpenaren partaidea, informazioa zabaldu, mezu edo argazkia, hau da. Alde batetik erasotzailea eta bestetik laguntzailea. Horrez gain, biktima, babesgabe sentitzen dana, jazarpenaren jasotzen duena, eta azken finean salaketa jartzeko beldur diona. Beraz gogoratu biktima, maiuskulaz jarri dut, izan ere biktima da ziberjazarpenaren protagonista nagusia eta azken finean ondorio latzak bereganatzen dituena. Eta horrez gain, lekuko edo testigoa, hau da, jazarpena ikusi, baina horren aurrean ezer egiten ez duena. Bai ezagutza falta, beldur edo presioatik. Beraz, ziberjazarpenaren aldean dauden 4 protagonista nagusiak. Zeintzuk dira jokabideak? Mehatxu eta mezu desatseginak, biktimaren informazio pertsonala zabaltzea, mezu faltsuak edo difamazioa, biktimaren bazterketa isolazioa, biktimaren aurkako mezuak eta azken finean biktimaren aurkako irudi eta bideoak. Azken finean erasoa latza izaten da eta jokabide desberdinak jokatu ditzake. Beraz gogoratu, ziberjazarpena bideo jokoetan zulo ilun oso ilunean bilakatu daitekela eta horren aurrean jokaera batzuk jarraitu behar ditugula. Ez garela geldirik egon behar. Datu gehiago. Gogoratu, ziberjazarpena jokoetan, ciberacoso en los videojuegos, eraso psikologiko iraunkor eta errepikatuak. Hau da, imaginatu pertsona egunero jokatzen duela, erasoiek behin eta berriz errepikatu egingo dira. Azken finean, jokalariak teknologia digitalak erabiliko ditu jolasteko, baina erasotzaileak teknologia digitalak erabiliko ditu erasoa burutzeko. Bai, txatetan, imaginatu azken finean, joku horiek beti ere, horien atzean, olako txatak dauzkatela, askotan txat hori erabiliko dute erasoa burutzeko. Zein da helburua? Mehatxatu, humillatu eta isolatu. Azken finean, fenomeno hau, eraso deritzon fenomeno honek, biktiman oso inpaktu emozional eta psikologikoak sortu ditzake. Eta azken finean zein da arazo bat, joko ingurune divertigarri bat, ingurune toksiko baten bilakatzen duela. Azken finean jokoa beti izan da divertigarria, ingurune polita.
gauza da, ziberjazarpena dela medio, ingurune hori toksiko bihurtzen doela. Beraz, kontutan izan, kontzeptu berri hau, ingurune toksikoa. Horrez gain, gogoratu, beti ere, online izaten dela, eta online izaten danean, bai eskolan, mugikorragaz, ordenagailuagaz, edo parkean mugikorragaz, eta beti ere etxean. Beraz, gogoratu, beti ere konektatuta egoten garenez, eraso hauek non egoten direz. Eta azken finean zein da helburua, bai guraso, hezitzaile, irakasle eta gizartearen lana berehalako esku hartzea. Hau da, arazo hau gero eta azkarrago detektatzea, praktika batzuk inposatzeko eta honi irtenbidea topatzeko. Beraz, gogoratu arazo larria dela ziberjazarpenarena. Ezaugarri bereizgarriak. Komunikazio virtuala. Erasoak sare sozial, chat eremuetan eta edozein bideojoko plataformetan. Errepikapena. Erasoak behin eta berriz. Egunero, ordu oro jolasten dudan bakoitzean. Anonimotasuna, hau da, erasotzailearen nortasunaren anonimotasuna. Izan ere, anonimotasuna dela eta erasotzailek beldurrik ez daukat. Irainak eta mehatxuak, iruzkin negatiboak, indarkeria fisikoa bai, izan ere askotan, online izaten da, baina askotan ere kalera islada daiteke. Eta baitaren normal izaten dena hitzezko mehatxuak. Biktima baztertua izaten da, difamatua izaten da. Sexu jazarpena izan ere askotan ere, bai, jolasean hasi egiten da, baina azkenean sexu izaerako iruzkin eta neurri deskokietan bukatu egiten du. Beraz honekin ere adi ibili behar gara. Horrez gain, identitatearen ordezkatzea, hau da, profil faltsuak sortu eta beste jokalariaren identitatea lapurtzea. Mezu iraingarriak, hau da, beste jokalaria behin eta berriz iraintzeko, jazarpena edo hostigamiento dalakoa, joko erasokorra, zurrumurruak zabaltzea, beti ere, zurrumurru faltsuak, identitatea lapurtzea, hau da, identitatea jakeatzea, eta pertsona horren izenean mezu lotsagarriak eta iraingarriak argitaratzea. Horrez gain, doxin dalakoa, noizbait doxin dalako kontzeptua entzun duzue, biktimaren informazio pertsonala, telefono, helbide, publikoki partekatzea, pertsonaren baimenik gabeti bere, SWATing dalakoa, noizbait SWATing kontzeptua entzun duzue, larrialdi zerbitzuei, polizi, zuhiltzailei deitzea, biktimaren izenean egoera arriskutsuak sortzeko. Griffin dalakoa, hau da, Griffin kontzeptua, jokotik kanporatzea, jolasaren dinamika saboteatzea, biktimari esperientzia desatsegina sortuz. Griffin kontzeptua. Bazterketa edo marginazioa, frapping eta zedritxo frapping, norbaiten sare sozialen kontrola hartzea, trolling, ziurenik troll kontzeptua noizbait entzungo zenuten, iruzkin probokatzaileak argitaratzea, haserre edo gatazkak sortzeko, grooming, sexu jazarpena,
esplotazioa duela helburu, sexting, sexu edukin, mezu argazki edo bideoen bidez, stalking kontzeptua baita ere, hau da, norbaiten jarraipena eta zaintza obsesiboa, norbaiten atzean egoteko, era obsesiboan, stalking fenomenoa daba medio, eta zibertxantaia, informazio sentikorra argitaratzearekin mehatxatzea, hori dela eta pertsonari txantaia izatea. Beraz gogoratu, ziberjazarpenaren atzean kontzeptu baino gehiago praktika eta jokaera asko daudela. Nola sustatu joko ingurune osasungarriak? Hezkuntza, pribazitatea eta salaketa dela medio. Hau da, jolastu bai, baina era seguruan. Eta horretarako hezkuntza segurua edatu edo jorratu behar dugu. Pertsonaren pribazitatea konfiguratu, jolasean aritzen denean, eta zeozer arraroa antzematen badugu lagundu bai, baina baita ere salatu. Horretan ez ezazue zalantzarik izan. Horrez gain, empatia sustatu eta esku hartzea. Hau da, zeozer antzematen baduzue gogoratu. Gero eta leherago esku hartu ezazue. Ziberjazarpen egoera hori mozteko. Komunikazio irekia, hau da, etxean nerabeak badauzkazue, honen inguruko komunikazio irekia eta teknologien erabilera arduratsua jorratu sustatu. Izan ere, hau gero egunak eta teknologia berriekin eguneroko gauza dugu. Nola jokatu dezakegu? Gogoratu, lasai egon zaitezke, baina kontutan izan egoera. Jazarlea blokeatu ezazue, jazarpena salatu ezazue, eta beti ere laguntza bilatu bai. Imaginatu irakasle, baita ere polizi, baita web orrialde, Eusko Jaurlaritza azken finean laguntza bilatzea ezinbestekoa da, egoera bat antzematen dugunean. Eta imaginatu etxean nerabea aurra daukazuela, gogoratu, babestu adingabearen pribazitatea, pribatutasuna. Nola? Imaginatu gurasoak zariela. Joko eta aplikazioen pribazitate eta segurtasun aukerak konfiguratu. Kontrolatu iezaiozue denbora. Gurasoen kontrol tresnak edo kontrol parental dalako tresnak instalatu. Aplikazio edo joko horren barrean erosketa aukera blokeatu iezaiozue. Hizkuntza iraingarria eta erabiltzaileen blokeoa, hau da askotan joko hauetan, olako hizkuntza iraingarri blokeatzaileak daude, ez ezazue pasaitzik inorekin konpartitu, bi faktoretako autentifikazioa ere aktibatu, bideojokoen denda plataformak normalean beti ere ofizialak badira hobeto, mezu elektroniko, web, SMS edo WhatsApp susmagarriak kontutan izan itzazue eta gogoratu beri ere mesfidantza sarien aurrean. Izan ere aurrei askotan joku hauetan sariak ematen dizkiete, baina sarien horien atzean beti ere mesfidantza izan ezazue. Eta askotan nik ere beti esaten dudana, begiratu ezazue zein jokuetan sartzen diren, euregaz, aurregaz jokatu eta askotan ere horiekin itzegin ezazue, lasai itzegin ezazue. Beraz gogoratu, entzun,
zeuen laguntza eskaini eta laguntza profesionala barbaduzue beti ere bilatu ezazue. Estrategiak, jolas librea, joko aktiboa, jolasa naturan, azken finean gogoratu bai, jolasak sareak, baina ere kalean ere jokatzeko aukera duzue edota bai etxean, baina saretik edo internetetik kanpo. Materialak, eskulanak, joko sozialak, denbora familian, espazio seguru eta estimulatzaileak, hau da, beti ere pantailetatik urrun. Azken finean pantailetan bai, jolastu egingo dute, baina askotan ere alternatibak bilatu itzazu. Azken finean beti ere zein da helburua, parte hartze komunitarioa. Tresnak eta baliabide asko dauzkazue, bai sarean zein kalean, nik adibide batzuk jarriko dizkizuet, informazio moduan. Ba, imaginatu, incibe.esek badeko web ataria, eta bertan informazio asko topatu dezakezue gai honi buruz. Beraz, gogoratu, incibe dalako web ataria, eta zalantzarik izakenetekotan komunikazio bide anitz dauzkazue. Horien artean 017 telefono zenbakia. Zibersegurtasunean laguntza. Beraz, badazpada kontutan izan ezazue telefono zenbakia. Horrez gain, UNICEF badeko bere web ataria. Los videojuegos de la infancia y la adolescencia, guía de los progenitores. Izan ere askotan laguntza behar baitugu. Stopbullying.gov ere web ataria daukagu, prebentzioa jorratzen duen web ataria. Horrez gain, hor ere badeko zue, zibersegurtasunaren olako bulegoa. Hau da, hor ere, aukera daukazue eta informazio anitz eskura dezakezue ziberzaintza dalako web atariaren barruan. Beraz, gogoratu, ziberbullying, ziberjazarpena, gizartean gero eta eragin handiago daukala. Alde batetik haur eta nerabetan, eta beste batetik bebai gurasoengan. Izan ere askotan, egoera hauen aurrean ez dakite zelan jokatu. Guztion helburu ziberjazarpena geldiaraztea da. Izan ere, geure haur eta nerabetan oso ondorio latsak izan dezakete. Azken finean, bullyinga, baina bullyinga non? Bullyinga sarean, interneten, zibermunduan. Zer egin, bagoratu, lankidetza eta orientazioa, irakasle, familia, ikastetxe, salaketa ipini barro duzuet, gogoratu, salatu ezazue. Babes neurriak ezinbestekoak beti ere, era seguruan jolastu dezaten. Zigorrak baita ere, izan ere, bai zibil eta penalak. Eta gogoratu, komunitatean geure inguruan jarrera proaktiboa izatea, ohiturak aldatzeko eta jazarpena saihesteko eta salatzeko. Azken finean, helburua da jazarpenarekin bukatzea. Beraz, gogoratu orain arte esandako guztua, ziberbullying, ziberjazarpena, sarean, interneten oso arriskutsua. Gogoratu, zeozer arraro antzematen baduzue, esku hartu. Ez ezazue zalantzarik izan. Izan ere, ziberbullyinga jokotik ezabatzea dugu geure helburu nagusia. Mil esker gaur gugaz kazetagunegaz egoteagatik, gogoratu kazetagunea astero erronka berriekin datorrela, eta jolastu bai, baina nola era seguruan. Hori kontutan
hartzeko gure azkeneko esaldia. Egun ona izan dezazuela eta hurren arte ondo izan.